beranduegi. Ze, agora batuta ondarrura, ez? Iztegirik gabe, zuzu erotuta zaude, ez? Ongi etorri beranduegira, Nafarroako gobernuak adierazi du lurralde horretako AHT esatiak momentuz 70 kilometro besterik ez dituela edukiko, Iruña eta Castejon artekoak. Hemen Yolanda Barcina proiektuaren aurkezpena egiten. Para que se haga el tren de alta velocidad entre Castejón y Pamplona, que lo va a hacer el gobierno de Navarra, sino que también cumpla aquello a lo que se comprometió públicamente y es hacer el trazado de la línea desde Zaragoza hasta Castejón. Ondarroako askegunearekin elkartasunez John Lennonen kanta baten bertsioa egin du Igor Elortzak. Zer esan duzu horrekin? Hain zuzen ere, ona hemen aldarrikapen kantu txarrenen top posta! Bosgarren postuan klasiko bat hemendikat taldearen guazen! Droga sintetikorik gabe nekez entzungo duzu kanta osoa! Yankee. Laugarren, kentzazpiren askatasun oiua! Katxi bete eztik baino azukre gehiago daukan kanta kontuz diabetikoak! Askatasun oiu bat, olatu bat bezala. Entzunda kanta itxasoan, lurzatitu honetan, itxaropen doni. Hirugarren postuan aurtengo Araba euskarazeko kanta. Amaiur eta Esian taldetako abeslariek Txano Gorritxuren amonarekin egindako kanta izugarria! Izugarria hitzaren zentzu literalean. Bigarren postuan orain arteko liderra, Zutagarren Zuzara egunkaria. Hau entzun aurretik inoiz ez zenuen pentsatuko bossa nova kanta batekin izutuko zineni. Euskaldun sentitzeko behar zaitut, hainzera ederra, irakurte erreza, Zuzara egunkaria. Eta lehen postuan, goi-goian aldapeko sagarraren adarraren punta. Baina puntaren punta! John Lennon bere hilobitik atera duen kanta. Imaginau! Imagine zipaiani, mosuk botaten, tiponi junjako, dinozu hainbaten, euskaldunon berbi. Hau entzunda, askeguneak adierazi du Turuna entzundakoan danak zubira igoko direla Urtza Alkorta babestera eta Igor Elortza entregatzera. Antonio Basagoitik EAeko Alderdi Popularreko buruzagi izateari utziko dio bizkartzainekin ibiltzeaz nekatuta dagoelako. Lanbide, lasai eta segurua aukeratu du politikari bilbotarrak. Banku batean arituko da Mexikon. Albistea jakin eta berehala berandugeiko lantaldeak bideo hau egin nahi izan du gurekin hainbeste momentu pasa dituen politikaria agurtzeko. Gernikako estatutuaren indagarbetzea eta Karta Magnaren transformazioa Euskal Konstituzioa sortzeko. Y la línea que está llevando acerca del euskera, para mí me parece puro fascismo. Sigo en castellano porque usted me contesta en castellano. A mi juicio, porque los jugadores de fútbol vascos tienen un canguelo de primera división por Batasuna. A ver, el gaditano este está actuando
de proxeneta. La gran mayoría de jugadores del Atleti y de la Real y demás me demuestra que aquí hay mucho acojonado. Nos amargan los domingos por la tarde o los sábados porque no ganan un partido y están en segunda o los penúltimos, pues que ahora se metan a hacer de Batasunos. Que se pongan a jugar al fútbol, que de ellos solo salva los del Real Unión. A día de hoy Batasuna sigue siendo ETA, nadie ha demostrado lo contrario y ninguno de los Rufis, ni los Arnaldos, ni los Tasios, ni nadie. Mi primera hija, que ya tiene 15 años, nació en escolta. Te voy a decir una cosa muy clara, hasta los familiares del noruego, de Breivik, son menos malos que los familiares de los presos de ETA. Y que dé garantías que no se le va a dar bola a ETA como le dan en ETV. Ese que me refiero no tiene fama muy laborioso y tiene menos títulos académicos que Homer Simpson. Y quiere endiñar más euskera. Aquí cada día es más importante hablar inglés, cada día es más importante hablar castellano y el euskera debe ser una lengua a mantener, a cuidar, a proteger. Lehenengo patxilo, orain basagoiti, martxa honetan berandu utzi beharko dugu. Unión de Guardias Civiles sindikatuak adierazi du azterketa psikologikoa egin beharko litzaiekela erakunde terrorista horrek Bizkaian dituen buruzagiei. Unai, zu erotuta zaude? Guardia Zibilari terrorista ditzen, baina zer nahi, zu guatxilotzea horako zerbait? Nik ez dute zer asmatu, De puertas para adentro estamos sometidos a autoterrorismo, al terrorismo de muchos mandos que están trasnochados. Joder. Beste urte pikolozikin deitzen da, joder, ereki entzen ari ziren sufritzen, joder. Laukaturen gatik denen izena zikin dut. Saigorka. Hori Unión de Guardias Civiles sindikatuak esan du. Baina ez duzu entzun oraindik Guardia Zibileko labek ze iritzi daukan aferari buruz. Guardia Zibileko labe? Lab berdeak, akal sindikalak, zera jakinarazi nahi dio euskal gizarteari. Bat, Guardia Zibil eta politikoen defentsan arituko gara gogor eta tinko. Laizter ikusiko dute joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Bi, Guardia Zibil, euskaldun, plural eta subiranoa behar dugu. Hiru, indar errepresiboen oinarri zabalari, dei egiten diogu bat egin dezan indar metaketaren estrategiarekin. Eta lau, solo lau. Herrigintzan gogor diharduen euskal gazteriari ohartarazi nahi diogu Unión de Guardia Civileseko kabroiek kontrolak jarriko dituztela gaur mutriku eta markina artean. Argi bili beraz. Laizter ikusiko dute joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Gazteok, eutxitinko, zuekin gaude. Martxan daukagu maiatzeko lehiaketa, zer egin behar da parte hartzeko, Unai? Arpidetu Argiaren YouTubeko kanalera eta gehien gustatu zaizun bideoan iruzkin bat utzi. Bideoa berandu egikoa izan da ere. Tira, hau da irabazi dezakezuen sari aparta. Eta jarraian, ez ditxu Eizagirrek azalduko digu aste honetako argiak zer dakarren. Apa, ez ditxu! Aste honetako azala, Amparo Arangoa da. Arangoa, Guardia Zibilak torturatu zuen 1976an Tolosako kuartelean. Beste milaka pertsonen kasua da berea, baina lehenengo aldiz argazkiak atera zizkioten ospitalean eta Zeruko Argian publikatu ziren. Argazki horiek munduari buelta eman zioten eta torturaren gaia azaleratu zuten. Urko Paulaza, zuk egin duzu egun horietako kontakizunaren berri eta zeinengana jo duzu informazio bila? Alde batetik izan gara argazkien egileekin. Javier Jaben eta Patxi Zabaleta izan ziren pixka bat argazki horien kontua mugitu zutena, beraiek sartu ziren ospitalean eta erdi ezkutuan edo kamera atera eta Javier Jabenek argazkiak atera zituen. Eta hortik egin ziren gero ezagun.
Eta gero bestaletik izan gara baita ere Amparo Arangoaren senideekin. Txominola Etxea bere bikotik bidearekin eta Juantxo Arangoa bere anaiarekin. Eta haiek kontatu digutena da, gertatutakoan nola bizi izan zuten, azkenean oso gertuko senide izan da, gainera Juantxo Arangoaren kasuan bera ere atxilotu zuten garaietan eta kontatu ziguten nola eraman zuten bizitza osoan orduan gertatutakoa. Eta hainbeste urteren ostean nola dago errekonozimenduaren balantza? Beste tortura kasu gehienetan bezala, kasu honetan ere bi ezaugarri nabarmentzen dira. Alde batetik, zigorgabetasuna eta bestetikan ordainik eza. Zigorgabetasunaren arloan, nabarmendu dezakegu orduko Tolosako Guardia Zibilen kapitaina astenditu egin zutela. Donostiara eraman zuten, Tejerorekin batera, eta han torturatzen segitu zuen gainera. Muñekas, ezta? Bai, Jesus Muñekas kapitaina. Eta batira, gaur egun kapitain hori inputatua dago frankismoaren kontrako kausan. Eta bestetik ordainik eza dago. Senideek ez dute sekula inolako gutun ofizialik, ez ordainik jaso urte guzti hauetan. Neturbil atalak Fukushimako azken mohikanoa ekarri digu, Naoto Matsumura. Baserritar honek bere betiko herrira itzultzera erabaki zuen, bere abereak zaintzera. Radioaziagatik itxitako eremuan bizi den pertsona bakarra da. Sustrai Kolinak Patxi Bila txirrendulari ohia elkarrezketatu du. Kirolaz eta bizitzako moduaz pentsamendu positiboa ekarri digu. Ondarruko askeguneari jarraipen zuzena egiten ere izadizkie gure bi kazetari. Beraz, hurrengo egunetan horri buruzko reportajea ere ikusteko aukera izango duzue beranduegi luzeago batean. Segidan, Mikel Lasurmendik egindako bi elkarrezketekin utziko zaituzten, Niko Etxart eta Mai Oienart. Eta bukatzeko, Uxue Alberdik euskararen inguruan egindako berso musikatu batzuk. Pertsona da parte hartzen du ingurumenean eta alderantziz ingurumenak parte hartzen du pertsonan barnen bai. Eta horrek sortzen du pertsona nolakoa ateratzen den eta abotsak lantzen dira ingurumenaikin. Mai Oienart eta Niko Etxart abeslari zuberotarrekin euskal musikak herrialdean izan duen ibilbideaz mintzatu gara. Elkartasun gauza batzen kantua. Elkarrekin bizitzeko harreman lantzen zuten hori kantuaren bidez. Eta hori da aldatzen ari dena. Mirakulu bat duk nula, guano, gehien bat siberuan, nula kapable giren kantu hura igaranetik berriz herriai aurkezteko eta kostaldean beti azken modak dik irabazten, azken modak. Kostaldeko eskolkatagitza ere da pixka bat eta los cinco bilbaínos edo halako giro, karta postaleko giro bat. Aldiz, nik usteat, bai Siberuan eta bai Biarnoan eta Base Nafarroan, kantuak badik oraino badik bere zentzu nola eran erreligiosoa, mistikoa, Xuberotar kantuarentako baduk publiko bat eta Elizondon baduk publiko bat Iruñan, baduk publiko bat Bizkaian, ni han ibiliten beniz kantatzen usu. Entako Xuberoko kantua ez du bakarrik Xuberotarena, duk euskaldun buziena. Globalizazio eta hori kontra egiteko merezi arma bat bezala ere jotzen aldugula. Siberoko identitate hau nola txikiko dugu? Ni hori dut galdera zakit. Eskolatik eta egia da azken urte horietan gue kezka handiena duk eta nola gazte eguti eta gazte horietan eskola dun guti. Eben kantagintza gaizki bada, eben, Siberuan, eran ahidik ere ekonomia ere gaizki dela. Eta jendeak gaizki dela. Eta jendeak gaizki dela. Erretretako jenteen toki bat amorroak, jentea hiltzerat tortzen den leku lasai bat eta eder bat dela, guk ez diagu hala ikusi nahi.
Nik horregatik ere jarrakitzen jaten ahaltxipiekin, beti kantu berriak sortzen, beti proiektuekin. Euskara ez bada, kezka da. Euskara ez bada, festa da, kezka. Euskerara eusten gara ez tenkada errenkada, hasten bada eusten gara euskera da. Euskera ez dira, euskera gestera, gestera, gestera. Euskera ez dira, euskera bezpera, euskera ertzpera, euskera bestera, euskera eskera, euskera askera, atxpera, astera, aspero, ostera, astera, ospera, ostera, otxpera, otzpera. Elgoibarko Izarra Euskara Elkarteak 50 urte bete ditu. Urte hurrena ospatzeko ekitaldian, Uxue Alberdi bertsolariak eta Ander Mujika musikariak gure hizkuntza zer den akorde eta hitz bidez azaldu zuten. Euskara ez bada, kezka da. Euskara ez bada festa, da kezka. Euskerara eusten gara. Eztenkada errenkada hasten bada eusten gara euskerara. Euskera estera, euskera gestera, gestera estera, euskera esteda, ezkera bezpera, ezkera ertzpera, ezkera besteda, euskera eskeda, euskera askeda. Askeda atxbera bagera, atxbera aspera, aspero ostera aspera, ospera, ostera otxbera, hortzbera, hotzbera, hortxeda ostera. Euskera ez ustera, ez ustera, ez usteda, ez utxbera, funtsgera, euskera ustera, zurtzgera. Ez bada euskara, ezkara. Euskara, euskera, eskuare. Eskuare, eskualde, eskugalde, eskugolde, eskumolde, eskuolde. Eskuare, eskugabe, estugare. Euskara eskua da, prestu gara, testu gara, kexu bada, mezu gara, gestua da, sexua da euskara. Sexua da, zesua da, zezuzara euskara. Ez bada euskara ezkara, ez bada euskara beltz gara, ez bada euskara ertz gara. Euskara festa da, euskara ekstra da, euskara neska da, euskara kezka da, euskara bespada, badezpada, ez da ba, ez da bi, ez da bu. Euskara ez bada, ezkara. Euskara geu gara. Liderra de top, zu zara zu, de hostia, zutagarre, margatu. Unión de Guardias Civiles sindikatua... Hostia, egiten, eta zeitea Marko. Que pena ematen dute. Neturbil atalak... Jesus, vale, hostia, esaldi bat esan beharta. Naoto mukutxu... Ah, parete ditu. Netur... Eta lau, no, eta no, solo lau. Eta lau, no. Neturbil atalak... Gazteok, herria zuekin. Ez aldi hori, Antoni.